Itaurreneko bire luzia ez da bire egokia. Idi eskerra geldia bada, bestia berriz lotia. Nun ote da dotia, aurkitzeko tokia. Merkia da karrioa. Modu honetan ez dut pagako, alabaren arrioa. Gaurko kamio eta estartak ez dira oso errezak. Gerra bukatu berria dago, guztiz dira aldrebesak. Ok dira esamesak, ez pagatzeko mesak. Aita nirekin nenkarren, gurdiak bulka egin zigun, da aita hil zan baratxarren. Nire aitaren korputz santua lurrian zegoenean, bere alazen paratu nintxan, kargatutxeko lanian. Gurdiaren gainean, oso modu onian. Begiak zerratutxeko, eta gatxian kanpo santura, ongi kontserbatutxeko. Bizkaian txarki bizitu gera, ez gaude Andaluzian. 11 duro irabazteko ofizio itxusian. Oso bire luzian, Espainia guzian. Daramat nire gurdia, hortik atera detan dirua, izan da guzti zurria. Txirrinkak txistu egiten zuten, pronto geldi gurian, edo bestela gogorrik laban egiten zuten eurian. Kalonjiak urian, debalde biturian. Eman zion olioa, holan alperrik ez edin galdu, gatxonaren balioa.